Kanaki Filmsek Freemaitown pelikularekin bigarrenez jaso du mediaren laguntza. Oso garrantzitsua da bai ekonomikoki eta baita ere kalitatezko zigilu bat ematen dizulako Europako beste kideengana hurbiltzeko. Sierra Leone aukeratu dugu, ba, han egin ditugulako gure azkenengo bi lanak. Love egin genuen kaleko egoeran eta prostituzio egoeran dauden adingabeko nesken inguruan, eta El Infierno kontatzen du baita ere adingabekoen historia bat, baino kartzela barruan. Bi errealitate horiek ezagututa, fikziozko historia bat garatzea pentsatu genuen, eta hor gehitu dizkiogu, ba, Afrikan aurkitu dugun nolabaiteko realismo magiko bat, hango historioak kontatu nahi ditugu eta hango jendearekin kontatu nahi ditugu. Horretarako antolatu nahi dugu zinema eskola bat. Horrek ahalbidetzen duela pixkat gehiago bertako jendeak bere istorioak kontatzea.